Metal sektoreko langileak auzitegi nagusiaren aurrean protesta egin dute. Gaurkoan LAB eta Comisiones Obreras sindikatuek adegiri epaitegian jarritako demanda aztertu da. Gipuzkoako metaleko lan hitzarmen kolektiboa mantentzeko. Metaleko sektorean beste sektore guztietan bezala, Espainiako gobernuak ezarritako erreformak eragin zuzena izaten ari dela salatu dute. Gipuzkoako metaleko hitzarmena bizirik dago. Horrela defendatu daitekelako juridikoki, baina batez ere Gipuzkoako metaleko langileek sekula ez diotelako uko egin herrialdeko hitzarmenari eta sekula ez diotelako uko egin berau defendatzeari. Uztailaren 7 baino lehen borrokan egin dugu herrialdeko hitzarmenen alde, uztailaren 7 eta gero borrokan egin dugu eta gaurko epaiketaren epaia edozein delarik ere herrialdeko hitzarmenen alde borrokan jarraituko dugu, ez dugulako utziko inolaz ere Rajoyren erreforma atzerako jori metaleko enpresetan aplikatzerik. LABek metaleko hitzarmena indarrean dagoela aldarrikatzen du eta hitzarmenean jasotzen dena defendatzen jarraituko du. Gaurkoan Gipuzkoako metal sektorearen epaiketa izan da, baina datorren astean Bizkaia eta Arabakoak izango dira. Sindikatuak hitzarmenen garrantzia azpimarratu dute eta hau gatazka soziala dela eta ez judiziala, beraz kalean borrokatzen jarraituko dutela. Adierazi dute. Oin abenduan Arabako epaiketa izango da, urtarrilan Bizkaikoa, baina gu komisionesetik gauza bestu gutziko, azken batez epaiketan basik eta kalean. Argi dekogu enpresa joan bar garela, langile guzti gure barmena aukin behar dute, eta batez argi aukin behar dute zen egoeran gauzen.